Euskara da kanporata denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korrika kasi era berria. Bilbon ospatzeko tamba kilometro az... Ordu ne, garez ezkarako guraso bat? Bai, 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 bai. Eta hartuko, umetxoek hartuko dute bain kilometroa, ez da? Bai, hemen egingo dute korrika, ba hori, ba, ez erriko zonalde honetan traforikorik, trafikorik ez dagoenez, ba, bueno, ba, hemen egingo dute korrika, bai. Eta, bueno, nola daude umeak, ilusionatuta daude? Joe, nirea badago, bai, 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 bai. Pose ez gainezka, bai, bai, egon gara Baiaratik ere, joan arazina, bueno, biok, joan gara, egon gara biurrunen, ukarreko bentan, eta, bueno, ja, etorri gara garezera, ja, hemen herrian egiteko, korrika. Hume, karrika zaleak zaete? Ni nahiko txo, bai, bai, bai. Eta euskal zaleak ez ez? Hori ere, bai, bai. Hemen ere garezen euskal... Bueno, semea begira, zea, hor banderarekin dagoena da, beraz. Hemen ere garezen euskaraz bizitzen zaretala, badirazteko, eh? Zaiatzen gara, bai, zaiatzen gara. Bueno, gero eta errezago, gero eta errezago. Baina, bai, orain dikan falta zaigu nahiko txo. Eta, bueno, baina olakoetan bintzak, kriston giroa sortzen. Olakoetan, bai, gaur hemen garezen argazki polita gongo da, bai, bai, bai. Kasikat, igual, euskarekin jartzeko, ba, mindarrak, ez? Bai, dudari gabe, zera, hau bezalako ekimenek euskarari kriston energia ematen diote, eta, bueno, ba, inolako zalantzari gabe, positiboa dira. Bai. Bule, ni lehenengo korrikatik ibili naiz. Lehenengo korrika ezagutu nuen eta horrez denostik, bai. Eta mendik pasatzen denean edo baita ere ba beste leku batik. Aurten hemengoa bakarrik. Beste urtetan familiakin eta lagunekin erosten dugu kilometroa, baina aurten hemengoa beste. Ah, ordune korrika zale agorratzen zaite, bai. Eta bueno, hemen garezen giro polita sortzen da, ez? Korrika pasatzen denean, gero begira, bakarrik ingurua begiratu eta bai, bai. Txokolatada dan antolatu dute. Bai, guraso elkartea txokolatada, gero dago festa handi bat hartatzen bertan, inguruko herritan eginda ibilaldia, eginda denetan. Bale, hemen pizkat, demostratzeko hemen, garezen, euskara, bizi zaretela. Garezen euskararen alde, bai. Zai alda, hemen inguruntan, euskara guztia. Azken urtetan, abaritu da deredua gora egin duela, eta orduan, behintzat entzuten dela zerbait. Baina aurren kale giroa, pues, gaztelerakoa da batez ere, eta etxetan ere euskara gutxitz egiten da, bat, kostatzen da. Baina, bueno, aurrera dola nabaritzen da, gero eta gehiago entzuten da. Bizkanaka eta olako ekitaldiak ere pixka indarrartzeko, euskaldunei indar pixka tematiko balio dute, ez? Bai. Eta normalizatzeko, ikusteko egunerokoa dela, elkarrekin egoteko euskaldunak eta beste euskaldun batzuk ezagutzeko, bai, bai. Salvadorren babesean. Ni Zarbibarko asamblea feministatik, eta hau banosekoa naiz. Eta ni Garrezko gazte asambleadatik, eta hemengoa naiz. Asamblea feminista da erosten duen lehenengo aldia, baina gazte asambleada bai erosi duela ja orain dela lau urte eta bi urte. Ondo, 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 orduan, ez da lehen aldia, orduan. Eta lekuko hartzen duzuela lehen aldia da? Bai, eta pizko urduri jau, de bila zitzen. Bai, hori urduritazuna eta ilusia ingo da liberian, ez? Bai, xere, gainera ez gara korrikalari trebeak eta ez dakigun nola iritsiko gare. Eta, bueno, pizka bat hemen gare zen, noiko gero polita sortzen da, ez? Korrika pasatzen denean. Bai, festiboa eta hola, jende ateratzen da kalera eta oso ondo. Azken finean, gaude, justo, lege zonifikazio bazkoponaren mugan eta ja ondoko herriaetan ezin da euskaraz ikasi eta orduan ba oso garrantzitsua da hemen dago mugimendua euskararen alde ero. Korrika zale guztiek hauxe eskatzen dute, nola zabaldua dagon presia bezate. Gure teletibi bora, abia da dinkorrika. Gure teletibi bora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa kompli dezala euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak. Amarregun eta gau eskorrikata euskara. Euskaldunei eskerrak bizturik zugarra. Bebeletik bibora abia da dinkorrika.